Sorrera, hau oraindik ez zeola ere, ez, orain dela, ba, hoxe, ba, ja 15 bat urte, izan du zen pixkat lehenengo pausoak eman genituna elikagai ekologikoen ingurun, bai? Orduan garai hartan Ekolapiko elkartia inguratu zitzaigun, ba, pixka, bueno, haien proposamenakin, ez, haurreskoletan bazabiltzala ba, lanketa hori eginez, onartu genuen, momentu hartan, ba, bueno, batzorde orokorran zeuden irakasle, guraso eta abarrek, ba, ikusi zuten, bueno, proiektu interesgarria zela, egin zen sensibilizazio, bueno, kanpainatxo bat, eta hori izan du zen lehenengo, bueno, pues hasi ginen elikagaiak sartzen. Orduan izan du zen barazkiak, lekariak, frutak eta zerealak. Lau talde horiek izan du zen ekologikoak. Zeuden pauso batzuk emanak, igual zailenak izan daitezkenak, Labore gurekin kontaktuan jarri zen, ba, aholkularitza eta ez, ba, egiteko beste pauso bat emateko. Orduan Labore Oarso da 2017garren urtean, herri ekimenez sortutako irabazi asmorik gabeko elkarte bat, osasuna eta zaintza eta lehenengo sektoraren bultzada, ba, ardatz hartuta, sortutakoa. Orduan, azkenen jartzen duguna da, zaintza erdigunean, zaintza bai gure osasunarena, bai ekonomiarena, bai ingurumenarena eta ekoizleena ere, ez? Azkenean hor, ikusi dugu azkeneko urtetan lehenengo sektorea gainbeheran doala, orduan etorkizunean edukiko baldin badugu, nork ekoitzi, ba, behar dugu, bueno, ba, lan baldintza guzti horiek duindu behar ditugu, ez? Orduan, bueno, hor bai ari garela, zubi lan bat egiten, ezagutarazten, ekoizle eta kontsumitzaileak harremanetan jartzen, eta pixkat, ohartarazten ere kontsumitzaileak, ba, ze botere dugun kontsumitzaile bezala, ez? Transformazioak eta planteatzen direnen bi fase edo egoten dira. Lehenengo fasean, joten dira, produktua ezagutze aldera eta abar, gaur egun existitzen diren menuan aldaketak egiten, baino menuak bere hortan gutxi gora behera mantentzen, eta bigarren fase baten bai ja, egiten dela da, menuen eraldaketa osoa, hornidurarena, eta hor ja, baina horrek ja eskatzen du, ba, talde anizkoitz bat sortzea, hezkuntza proiektuan parte, hezkuntza proiektuko agente desberdinekin, eta abar. Ikasturte bakoitzaren ondoren, ba, berriro biltzen gea, bai Iraiakin, haurreskolako zuzendari bezala, eta, Igor sukaldariarekin ere bai, eta pixka ba, jarraipen bat egiten da, ez, ikusteko ze zailtasun dauden, eta abar, orduan gaur egun adostu zena zen guri deitzen digute astelehenean, eta zer beharko duten hurrengo asteko menurako esaten zaigu, eta guk horietatik, ba, bertako nekazari txikiekin zer hornitu dezakegun esaten da, eta gainerakoa, gumendira eskatzen da, ez? Kalidadia askoz hobio da hemen. Eta horrek, ba, asko egiten du, gustago lan egiten zu, eta dena freskoa da, eta, bai, sumatzen da. Eta bar, bakarrik gauza da nekazaritza oso menpekoa dela ere eguraldiarena, ez? Orduan, zuk landatu dezakezu ekoizpen guztia, bueno, lursail guztia, bermatzeko hornidura bat, eta gero xomorra sartu edo eguraldia tarteko, ba, ekoizpen hori ez atera, ez? Orduan zailtasuna nik uste hor dagoela, ez? Niretzako erresa da, erresa izan da bidea, bai, aldaketa ez zait bat ere kostatu, erresa izan da. Familiek bereziki, ba, asko baloratzen duten, kontu bat da. Eraikinan bertan, argi dago zentralidadia duela sukaldiak, eta ez dagoela ez bazter batin, ez atiak itxita, ez inorrek ikusten ez duen toki batin, osea, haurreskolara sartuta lehenengo gauza ikusten dena ia, ba, sukaldia da, eta hori hola pentsatu zen, nahita, ez? Bai, eta harritzen dira, ba, astean bitan jaten dute barazkiak baporian, ba, azak, azaloria, azamoria, bueno, lonbarda, azenaiuk, bestik, eta harrituta, berez hasten dinin hasieran familiak harritu jendia. Jaten dute, bai, jaten dute, eta bai, bai, jaten dute. Gara, hemen bai prozesu bat da, esan dut hau ez da honea etorri eta hala. Bapatin dena jaten dakite. Osea, hilabete bukaeran egiten da hurrengo hilabeteko menua. Eta gutxi gora behera jakinta ze egongo den, pues hola egiten dugu. Orduan, bueno, azkenen, kontsumitzailea zaintzen dugu dudik gabe. Hasteko horrelako, bueno, ba, oparotasuna beraien esku jarrita, ez? Azkenen askotan dendara sartzen zea eta ikusten duzu nolako, produktua ditugun, ez? Eta da luxu bat, ez? Dudik gabe. Dizut esan zenbatekoa zen, Bino hor ez dago gurason arazoik ez dago. Eta guain, azkeneko txanda hontan, ba, hornitzaileak aipatu dugunez, hornitzaileak aldatzeko hontan, ba, kalkulua egin zen eta menuko 14 zentimo zen. Orduan, bueno, egin genuen, noski, hori partekatu zen guraso ordezkariekin, egin zen, bueno, dagokion batzordian eta organoan aipatu zen, eta aho batez, hobetsi zen. Ba, jendeak pentsatzen du oraindik gaur egun, ba, garestigoa dela, ez? Eta azkenean inguratua gaude Oiartzunen azalera handi guztiez, Lidl salbu, beste guztiak inguruan dazkagu, eta egin izan ditugu merkatu ikerketak produktu taldetik bideratuta, eta hor adibidez, ikusi dugu 20% eta 40 artean merkeagoak geala. Bueno, nik uste ja, hezkuntza zentroetan ja sortu daitezkeela talde anizkoitz horiek gai horri zentralitatea eman eta hasteko hezkuntza proiektu bezala, lantzen, ez? Ze azkenean eraldaketa hori etorriko da, babestuta baldin badator gurasoen aldetik, etxeko elikaduran ere txertatua baldin badago, ba, hemen hitz egiten ari gean kontzeptu guzti hauek, ez? Eta dudik gabe ere bai, dagoeneko dazkaten menuetan hobekuntza asko egin daitezke jun gabe 100%ean bertako nekazari txikien barazkiekin hornitzera, ez? Orduan nik uste bai lekaleak diala, bai arrozak direla, zerealak, olioak, egin daitezke dagoeneko existitzen diren ekoizleek badute horri erantzuteko, gaitasuna, eta gero, barazkien kasuan, ba, ere eragiten jarraitu behar dugu, lurrak jarri daitezen alokairu simbolikoen truke nekazarien esku, duintzen jarraitu behar ditugu lehenengo sektoreko lanbideak, erakarri, gazteak, eta pixka, ba, prozesu guztia lotzen jarraitu, ez? Oso ongi jate dute, oso ongi, bai. Oso ongi. Gainera etortzen dianen karruakin galdetzen dugu eta esaten dute, oso goxua, igual, a ber, etortzen badia galdetuko dugu, ikusiko dute. Bai. Ba, begira, 1993an, ni neon koordinatzaile bezala eta pasa genuen ikasturtea, 92-13n, pasa genuen ikasturtea, ba, eztabaidatzen eta aztertzen jangela eta zerbitzuen beharra. Ze aldaketak ematen ari ziren familietan, ja, lehen beti erreferente bat zegoen, etxean janaria prestatzen zuena, eta pixkanaka emakumea, gehienetan emakumea, hasi zen, ba, etxetik kanpo lan egiten. Hau, ikastolaren parte da. Jangela da ikastolako beste zati bat gehiago. Gimnasia dan bezala edo jangela estruktura barruan dago. Eta hori bai organigrama osoan sartuta dago, noski. Eta gelatan lantzen dute, eta Helburua da integratzea, ez? Sukalde hori tailer modura aberatsa dalako. Baino, jangelako hezitzaileak, bueno, dia zaintzaileak, orain arte, dia etxean dauden gurasoak, ba, formaziorik gabe, eta hor ahalbideratzen jun dia formazio batzuk, beste modu batea harremantzeko ikaslekin, mugak nola jarri, baino goxotasunez, eta ez errita egiteagatik, eta hor aldaketa handiak egon dira, eta jarraitu behar dute. Ze gero ja sartzen da jangelako zaintzaileen hezkuntza eta dana. Bai, nik uste dut hemen daukaguna, azkenen guk daukaguna oso garbi da, nahi deula etxeko goxotasuna eta lasaitasun bat egotea. Orduan guk baita saiatzen gea baita, bereekin lasai eta goxo egotea. Ez diegu derrigortzen bazkaltzen ez da, beraien, azkenen gonbidatu egiten diogu jatea, baina ez diogu derrigortzen. Hori bai dako argi. Eta bai, osea, berez, nik uste dut horrek egiten du eragina daukala bai. Gauza da, ja iraien martxan jarri eta azaroan guraso talde bat ja elkartu zan esanez ea posible zan beste elikadura mota edo beste janari mota eskaintzea. Orduan, denbora guztin ba, zalantzan bezala geunden. Eta egia esan, orduan hasi ginen ezagutzen zer zan catering bat, eta ez zitzaigun gehiegi gustatzen. Zan, dena hori, industriala, handia. Ikastolan bertan, artezkaritza kontseilua dago eta hor jangelako gorabehera guztik, eztabaidatzen die. Eta artezkaritza kontseilun gurason ordezkarik, daude, langileen ordezkarik, gurasook, zuzendaritza. Eta alde hortatik bai behintzat eztabaidatzen da eta badakite. Gero ez dakit no arte iristen gean familietara, hori danak esplikatzeko baino. Baina bai ematen zaio, nik uste dut garrantzi hori ematen zaiola. Bai. Jangelakin entzuten duzu prezio alderaketa hoi, o keja hoi, ez? Baino ez da bereziki garestigoa bertan, eta bertako produktuk sukaldatzen dielako, erosten dielako. Nik uste dut azkeneko urtetan jangelak izan dun igoera hoi dala, ba, merkatun saskia danok bakoitzak badakigu etxen zenbat kostatzen zaigun eta zenbat igotzen ari da. Nik uste dut linea hortan dijoala. Orduan, hortan bermatu nahi izaten deu ikasleek goxo egotea eta ondo zainduta egotea. Orduan, hor daude bi, esango ditugu bi frente. Bat da elikagaiak ume bakoitzeko zenbat kostatzen dan eta hezitzaile bakoitzak zenbat kostatzen da, eta hoi bik osatzen dute prezioa, eta ez elikagaia bakarrik. Hortxe dijoa, bale. Gero baditugu beste linea batzuk udalakin, beste hitzarmen batzuk, eta saiatzen gea arek ematen digun dirukin, diru laguntzakin hoi konpentsatzen. Baina inoiz ez dirua ateatzeko, inoiz, hoi udalak ere ez liguke utziko dauzkagun hitzarmenan baitan. Hasiera izan zan, goazen goxo jangela gertuko, jangela egitea, eta baita ere bertako herriko, dendetan eta baserrietan erostea produktua. Ez hainbeste agian kalidadeari begira, zan pixka bat etxekotze hori. Bestaldetik baita nik uste dela, bertako gurasoek daukaten lasaitasuna, bertara bidaltzen dituzten umeak ze jateuen badakitelako. Jangela txikia da, saiatzen gera dena bertan bertakoa egitea, aldan gertuenetik erosten, eta garaian garaikoa jartzen. Nik uste alde hortatik gurasoak nahiko lasai daudela eta lasai bidaltzen dituela. Hiri baten igual zailagoa da. Baina zu benetan konfiantza ematen badiozu bertako baserritarrei edo bertako produktuak ekoizten dituztenen artean, nik uste beraiek bueltatzen dutela hoi, eta egin daitekela. Bai, hemen azkenen gaudenan gaude inguratuta, naturan inguratuta gaude, orduan askotan jute die, baratzata, basoa, hemen etxe baso txikia, hemen goiko baso, baratzeta baita juten die, bai. Hemen dena ez dena eskun daukau. Naturaz inguratuta gaude orduan, bai, dena ikusten dute. Beraientzako eguneroko gauza bat da. Herri bertan baratza pilo bat dauzkeu, herri erdin baratza handi badau, bai, bai. Gero jun da garatzen beste ikuspegi hori, Eta garbi geneukan, bertako komertzioan gure gurasoak zeuden baita ere. Orduan dena kate bada eta interesatzen zitzaigun bertakoei lana ematea, bertan kontsumitzea eta gertuko izatea. Eta gero nik uste asko zala ezagutzea zer jaten zuten gure umek. Menua ni saiatzen naiz diseinatzen, gero beste guraso batzek errepasatzen du, dietista danak dena, ongi ekilibratua dagoen ikusteko. Eta hortik hasita, zer beharrak dauzkaten arabera, eta herrin zein daukaten eskura eta zer daukanakin, neronek diseinatzen dut horretarako. Asko gurasoak dira, bertako hornitzaileak, lehen aipatzen dugu bezala, lakteoena, baserri txiki asko dago, produktoreak, ekologiko lan egiten dutenak. Benetan ezautzen donak nola egiten dien, ez, hemengo hornikuntza guztik eta egiten dula herrigintza, ez dakit nola esan, herria biltzen dula. Hori ikastolaren lema da, ezta, herritik herrira eta herrian hazi eta hezi. Nik uste dut hoi danak egiten duela holako komunitatea indartzea eta bai. Gero ikusi duzue, sukaldea txikia da, ez dago almazenerako toki handirik ere ez. Orduan horrekin kontatzen dugu, jende asko mugitzen dugu produktua, beti freskotik freskoa. Hau da gaina sukaldari batentzako, sukaldaria den batentzako askoz ere berarentzako bakarrik ere askoz ere aberasgarriagoa da. Eta produktua zuk hasieratik zuk manejatzen duzun. Nik beti esan dut, hau ez da beste toki handiak, cateringak eta dira jana egiteko fabrikak dira. Hau ez, hemen jana sukaldatu egiten da, goxatu egiten da. Hemen ez daukagu olla rapidarik, ez daukagu, hemen dena sutan, goxo-goxo, goizean goizetikan, eta ahal dan produkturik onenakin, noski. Ezinbestekoa, nik uste dut, da beste modu bat, beste moduetako bat integraziorako. Eta garrantzia emateko herrian, eta garrantzia emateko benetan bertako eskolari. Ze hortan ere zailtasunak daude, komunitatea, Ibarra osoko komunitatera ez gara iristen. Hemen ikasten badute jaten osasuntsu, baina etxen ez dute jaten osasuntsu, baina hemen ikusi dutena etxea eramaten badute, etxen baita aldatzen hasiko die. Eta adin batetik aurrera oraindik gehiago. Bideragarria noski baietz, egin behar dana da apustu eta egia da, batzutan jangela, baino kateren batekin edo bestela ere defizitarioa dala esango nuke. Hor ez dago ez irabazirik eta askotan hutsuneak daude ekonomikoki. Orduan, berez da apustu bat egitea. Zertan sinisten duzun, horrekin tira aurrea eta hortarako egin behar dana talde motorra edo taldean pentsatu eta taldean eragin. Ez da bakarkako asuntoa, da komunitate bateko asuntoa. Eta orduan, apustu egin laike eta komunitatean eragina duela bai edo bai. Nahiz eta urtez urte gutxitzen ari zaigun, matrikulak eta kopurua, jangela mantentzen da edo handitzen da. Hoi seinale badala iruditzen zait. Jangela maitea dugu denok. Horrela egingo bagenu beti, toki guztitan, aldatuko genduke ekonomia goiti bera, baserritarrak aurrera aterako lirateke, bertan gehiago ekoiztuko litzateke, nik uste dut baietz.